izenburua aldatzen dira. Bai? Katedral beharrean disertazio bat. Bai? Hasiko naiz. Burua astindu eta ikusi filosoforik badagoen hor nonbait eskutuan. Ideiak bihurritu, ea norbaitek, astua duen Platonen aitzuloa. Ta min eman arte, San Agustinen falta izan, ez da musa oherik. Disertazio bat egin, ilustrazioan sortutako ideiakin. Bertako gabezietatik sartzen diren eguzki izpiez, energiaz, berrekin. Ta min eman arte, nietzeren falta izan, ez da musa oherik. Ikasitakoa, desikazten ikasi. Simone de Beauvoirri jarraitu eta aurrera egin. Irakurtzea da, bestela idaztea, paperak aitortu dit. Tutore txukun bat besterik ez nuen izan nahi, erraten dizuet nik. Eta hemen azken mezua, zuen ahotsa bilatu, beti bestena entzun. Loak kentzen didanari, ekintzekin erantzun. Lagun arteko uneak luzarazi, maitasuna egin, maite dugunekin. Karpen nokten. Kamin eman arte zuen falta izan, ez da musa oherik. Bihotz artean, parkur egitean, erori, baino beti altxatzen ikasi.